Venga, urdina, katera horti, katera horti, danak! Sin bolas, ni una. Jarri txupeta eta segurua, badazta ere. Atera hortik, hortik, bestaldetik, bestaldetik, bestaldetik. Venga, empate! Venga, Guille! Neska, ez, nes... Vale, amaitu da jokua, amaitu da, vale! Amaitu da jokua! Jarri txupetea, jarri seguroak! Bi puntu grisentzat! Venga, oso ongi. Venga, txupeteak eta segurua, danak. Venga, oso ongi. Bai, orain kargatuko dugu. Torri honeak adanak, etorri honeak. Jungo gara zelai horretara, bale? Orain kargatuko ditugu bolak. Hango zarera, venga. Hontzaka, hontzaka, beste aldera. Bai, handaukezu garbitzeko baita. Bai, orain kargatuko dizuet, bale? Venga, juna hontzaka. Hori da, venga. Yeah.